Beno, eta bideotxo honetan zatikien azkeneko problema bai. Zatikiaren zatikia. Zer esan nahi duen honek. Honetarako problematxo bat ikusiko dugu. Olaiak, 80.000 litro esne lortu zituen aurreko hilean. Horren, 2 eren abeltzainen kooperatibara eraman du. Eta gainerakoaren 3-5 jogur fabrikara. Gainontzeko esnearekin gaztak egin ditu. Eta galdetzen digute, esnearen zer zati geratu zaio gaztak egiteko? Eta zenbat litro esne erabili zituen gaztak egiteko? Betiko prozedura jarraituz, pausoak, datuak eragiketak eta soluzioa, orduan datuak aterako ditugu. Guztira, 80.000 litro esne, produzitu zituen. Kooperatibara, 2 eren. Gero, kontuz, geratu zaionaren 3-5 jogur fabrikara. Ez hasierako litroen 3-5, geratu zaiona kooperatibara 2 eren eraman ostean, geratu zaionaren 3-5 jogur fabrikara. Eta galdetzen diguten galderak ere, hemen jarriko ditugu, esnearen zer zati geratu zaio gaztak egiteko, eta zenbateko pisua geratu zaio gaztak egiteko, Orduan, kooperatibara 2 eren lehenengo eman dituenez, geratzen zaio eren bat, gainontzekoa. Eta jogur fabrikara geratzen zaion horren 3-5 eraman ditu. Gogoratzen zarete kantitate baten zatia egiteko adibidez, 3.000 euroren erena egiteko biderkatzen genuela 3.000 bider erena. Kantitate baten erena egiten dugu kantitatea bider zatia, ez? Kasunetan daukagu, geratzen zaiona, kantitatea da erena, dago zatiki moduan. Orduan, eren baten 3-5 ze izango da? Erena biderkatzea 3-5ekin, Zatiki horren 3-5 izango litzateke erena bider 3-5. Kantitatea kasunetan da zatiki bat, Orduan, hori eginda, honek ematen digu 5 beraz eraman dugula jogur fabrikara. Hau da, 2 eren kooperatibara 5 jogur fabrikara. Beraz, guztira banatu du 2 eren gehi 5. Hau da, eragiketa hau eginda, 13-15 banatu ditu. Beraz, zenbat geratzen zaio gazta egiteko? Gainontzeko 13-15 banatu badu, geratzen zaio guztia, hau da, 15-15 ken 13-15, 2-15, Orduan, badukat lehenengo galdera. Esnearen zer zati geratu zaio gaztak egiteko? 2-15. Eta zenbateko pisua dau? 80.000 litroren 2-15 baldin bada, nola kalkulatzen genuen? 80.000 litroren 2-15 egiteko egiten dugu 80.000 bider 2 zati 15, Orduan, honek ematen digu 12.000 litro. Horrek beraz, gure bi erantzunak, 2-5 erabili du gaztak egiteko zatiki moduan, eta 12.000 litro esne erabili zituen gaztak egiteko, Hauze, beste problema bat. Orain, problema hau baina alderantzizkoa. Guztizkoa kalkulatuko dugu, produkzio osoa, beste datu batzuekin orduan. Kasu honetan, olaiak esne produkzioaren ez dakiguna 2 eren abeltzainaren kooperatibara eraman du eta gainerakoaren 3-5 jogur fabrikara. Geratu zizkion 12.000 litro esnerekin gaztak egin ditu. Zenbat litro esne zituen guztira? Guazen apurka-apurka pausoak emanez, datuak, eragiketak eta soluzio orduan datuak aterako ditugu. Gauza da, lehen bezala, kooperatibara 2 eren eraman dituela, Jogur fabrikara, kontuz, geratu zaionaren 3-5. Hori lehenengo moduan, eta hori daukagun datua da, gaztak egiteko geratu zizkiola 12.000 litro, Geratu zizkio 12.000 litro gaztarako. Eta galdetzen digute, zenbat litro esne produzitu ditu guztira, hasierako. Lehenengo moduan, 2 eren kooperatibara barkatu eraman baditu, geratzen zaio eren bat. Eren horretatik 3-5 eraman badadu jogur fabrikara, erena bider 3-5 egin barko dugu, hau da, jogur fabrikara 5 eraman du. Orduan guztira lehen bezala, 2 eren gehi 5, 13-15 banatu ditu. Eta lehen bezala ere, gaztarako esne zatia kalkulatu dezakegu. 13-15 banatu badu,
geratzen zaio esnerako 2,15. Eta hemen dator gure betiko erlazioa. Litrotan badakit gaztarako 12.000 litro dituela, eta zatiki moduan horrek direla 2,15. Beraz, esne produkzioa guztira kalkulatzeko lehenengo erlazio hori idatziko dugu. 12.000 litro direla 2,15. Beti bezala egiten dugu lehenengo pausoa da unitatera laburtu, hau da, 1,15 zenbat den kalkulatu. 2,15, baldin badira 12.000 litro, bai, 1 izango da erdia, 12.000 zati 2, hau da, 6.000 litro. Hori da unitatea. Eta produkzio osoa badakigu direla 15, bai, hau 15 bat baldin badira 6.000, 15 izango lirateke 6.000 bidera 15, hau da, 80.000 litro. Bai, hau zelitzateke soluzioa, 80.000 litro esne produzitu ditu. Bueno, honetxek azkenengo adibideak, bale? Lasaiz, apurtxo bat gauzak ondo ulertu eta irakurrita eta datuak ondo aterata, ez da inkomplikatua.